Gipuzkoako Foru Aldundiak etorkizuna eraikiz lankidetza bidezko gobernantza ereduaren aldeko apustua egiten du. Etorkizuneko helburu batekin, Gipuzkoa izatea Europan desberdinkeria gutxien duen komunitatea. Giza eskubideen eta kultura demokratikoaren zuzendaritzak nahi du, Gipuzkoako anistasuna ikustaraztea, eta politika publikoen bitartez, aukera berdintasuna sustatzea gure inguruko arlo sozialetan, kulturaletan eta politikoetan, 2030 agendaren eta inorratzean ez usteko leloaren ildotik. Politika horietan funtsezko mugarria izan zen anistasuneko bizikidetzarako foru plana. Diskriminazio eza bultzatzeko plana 2017-2020 delakoaren onarpena. Xede zituena, pertsona guztien eskubideak bermatzea eta saiestea anistasuna bazterkeriarako arrazoi bihurtzedin. Anistasunaz ari gara zentzurik zabalenean, alegia, pertsonen jatorriarekin, etniarekin, genero identitatearekin, sexu orientazioarekin, erlijioarekin edota gaitasun funtzionalarekin lotutakoa. Ikuspegi zabal horretatik egin nahi diogu aurre diskriminazioari. Horregatik, harremanetan jarri gara pertsona horien eskubideen alde lan egiten duten elkarte guztiekin. Hala, Gipuzkoako anistasun sarea sortu dugu, entzute aktiboko eta lankidatzarako guneekin, eta guztion artean, giza eskubideen aldeko Gipuzkoako gobernantza sistema eratu dugu. Horren emaitza da, bigarren anistasuneko foru plana, eskubide berdintasuna 2022-2024. Anistasunaren kudeaketari heltzen dio giza eskubidetan oinarritutako ikuspegi batetik, eta taldeko estereotipoak eta konponbide komunak baztertuz. Anistasunaren ikuspegi intersekzionala bultzatzen dugu, lurraldeko askotariko eragileekin lan egiten dugu, ikuspegi transversalarekin, eta Foru Aldundiko beste sailek garatzen dituzten politiken koherentzia sustatzen dugu, Breaking Down Silos ikuspuntuaren bitartez. Estamos participando en este plan de la diversidad. Lo entendemos un poco, yo creo que está pensado este plan de diversidad también para pensando en la igualdad de derechos de todas las personas, ¿no? Pero sí que es verdad que hay algunos colectivos que igual para poder tener eso o defender esos derechos pues lo tienen un poquito más complicado. Estoy relacionándome con la gente, pero me costó mucho, sobre todo lo digo siempre, entrar en un autobús y estar sentado. Siempre yo estaba de pie, en los buses, metro, tren, todo. Porque si siento en autobús, acabaría a sentirme mal porque nadie sentaba cerca de mí. Y muchos jóvenes están viviendo la soledad de no tener una red, unos amigos aquí. Bueno, yo, gracias por los amigos, la gente que conozco aquí, bueno, me han aceptado y me han abierto todo. A mí el modelo con el que estoy viviendo es el modelo de vida independiente, ¿sí? No por el mero hecho de ser discapacitado, no pueda elegir cómo, con quién y en dónde vivir. Para una integración, para ser parte de la sociedad. Yo creo que este modelo es un modelo sí, muy bonito y que hay que seguir insistiendo en él, mejorándolo. Ahorita me la urte daukat, eta zazpi urte lan. Autobus aritu zen naiz, goizean garbiketa egiten ditut, eta arratsalean administrazioko gauzak. Bigarren anistasuneko planaren erronka nagusia da herritar aktiboak sortzea eta indartzea. Baita lankidetza bidezko gobernantza ere anistasunari dagokionez Gipuzkoan, gizarte eragileen eta erakunde publikoen artean. Erronka horrek hiru galdera nagusi dakartza. Nola sustatu pertsona eta herritarren aktibazioa? Nola egin aurrera gizarte zibil antolatuaren eta udalerrien parte hartze eraginkorrerantz? Nola sustatu erakundeen artikulazioa. Hori guztia, anistasunaren ikuspuntutik. Horretarako, bigarren planak proposatzen du ekintza funtsezko hiru talderi bideratzea. Herritarrak, anistasunaren profesionalak eta erakundeak. Este es el segundo plan. Y entendemos que este tipo de participación es muy necesaria. Para mí el colectivo es casi un reflejo de la sociedad, ¿no? Entonces cada vez se está diversificando mucho más, ¿no? Ahora están las personas no binarias, las personas trans, los géneros fluidos. Gure aportazioa beti izan da perspektiba batetik terminologia aldetik. Pentsatzen genuen gure egin beharra pixkat hortik antijoala. Azken finean plana nahiko potentea da, nahiko potoloa da, eta terminologia asko zaindu beharrela pentsatzen dugu.
Una de las cosas que tiene muy buena el plan nuevo es que es una de las líneas directrices, es la de la cogobernanza, y creo que hay un intento por parte de la dirección de que sea una realidad lo de la cogobernanza, y nosotros estamos súper contentos. Yo creo que con el tema de la discriminación, el antirracismo, la antidiscriminación, es importante que toda la institución adquiera las herramientas para poder trabajar desde la diversidad y desde el enfoque de la diversidad. Diskriminazioaren aurkako borrokak eta aniztasuneko elkarbizitza sustatzeak eskatzen du, zenbait jarduera ikuspegi txertatzea eta askotariko politikak bultzatzea. Horretarako, zenbait arlo lantzen ditugu, besteak beste, ikerketa, prebentzioa eta sentsibilizazioa, prestakuntza, eta topaketa eta partaidetzaguneak sustatzea. Nuestra colaboración en la elaboración del plan, hemos sido invitadas, ¿no?, y hemos asistido a esas mesas redondas de reflexión. Hay muchísimas charlas para dar a conocer la historia, ¿no?, que después de llevar 600 años aquí no se conoce. Gizarte orokorrean eta Gipuzkoan ere gerotan hitzakoak garela agerikoa da, baina aniztasun horretan pausua dago koexistentzia eta elkarbizitzaren artean. Ez gaur egun koexistentzia egoera batean bizi gara, zeinetan bueno, ondokoarekin bizi gaitezkeen, baina ez dugun elkarrekintza bat, edo ez dugu espazio bat non elkartu eta elkarbanatu. Orduan, horregatik guk garrantzi handia ematen diogu elkartze hau edo trukaketa hau ematen diren espazioei. Pues nos da voz. O sea, que creo que eso es lo importante. Si somos representativos, acabamos existiendo. ¿Por qué? Porque nos hacen visibles. Educando en la diversidad, y educando en lo que hablamos antes de la disidencia de género, es decir, visibilizar aquellas identidades y aquellas orientaciones que no son mainstream. Hori guztia honela gauzatzen da. Begirada intersekzionala. Helburua da ikuspegi bateratua osatzea eta desberdinkeria eta diskriminazio moduak independenteki gertatzen direlako ustea baztertzea. Horri esker ulertuko dugu pertsonen heterogeneotasuna eta diskriminazio ugari jasan ditzaketela. Partaidetza prozesuak hainbat fase izan ditu, 2021ko apirilaren eta abenduaren bitartean. Gipuzkoako 9 udalerrik eta lurraldean jarduten duten 44 erakunde hartu dute parte, 9 lantaldetan banatuta. Guztira, 71 proposamen jaso dira. Planaren azken bertsioan txertatu dira horien 166% osorik eta 29% partzialki. 5% ez dira sartu. Saio bakoitzaren ondoren, gogobetetasun galdetegi bat bidali da. Batez besteko balorazioa 5-4 da. Creo que este plan puede servir para que los adolescentes tengan referentes en donde mirarse y verse también reflejadas, y si esto sirve para eso, me parece algo maravilloso, porque es algo que yo no tuve en mi caso y que te hace sentirte seguro dentro de esta sociedad. Plan honek monitorizazio sistema bat izan du, ekintzaren aurrera bidea eta lorpenak neurtzeaz gain, kontuak gardentasunez emateko, ikaskuntzak ateratzeko eta epe laburreko, ertaineko eta luzeko erabakiak hartzeko oinarriak ezartzeko aukera ematen digu.